Atzeatu. Kaiku, Tiran, Hondarribia. Zabalarrokero. Gehitxo. Zabalarrokero. Tiran ez duxeago, Hondarribia ere bai. Bai, Hondarribia ere bai. Eta pare zamarrean. Pare zamarrean irtengo dira dena. Begira, ja treneru erdia baino geixea gorekin sartu. Zer den, maniobra kaskar bat. Zer den. Too young to die, but old disagree. 18, folding stone. Hor, babesa izango du. Erne Hondarribirekin, Hondarribi asko urbildu da, 2 segundu, 3 segundu. Hondarribia berriz, eremuaren erditik. 38 palan. Az esprina joko dutena. Amunarriz dena eskatzen. Hori da. Laiztaziko dira be. Errez eta atzera. Hondarribia buelta eman du. Bai, Hondarribia buelta eman du. Galiziarrak 3. irtengo dira hortik. Hondarribia buelta eman du, Nik uste dut pare zamarrean direla. Parean. GPS-ak hori adierazten digorain. Kaiku eta Hondarribi parean, Tiran segundu batera, Urdaibai 40. Aurrea, momentuz abantaila Hondarribiarrentza da, Amunarrizentzat eta estropadan ere bai. Segundutxo bat Hondarribi Kaikuri, Tiran lehiatik kanpo da orain 6 segundora, Ibon. Hori da, erabat Atzera kanpora. geratu da. Eta orain Hondarribia eta Kaiku bigarren kaleti datoz. Eta orain, argi. Tartetxoa du Hondarribia. Hemen jokatu zen lehenbiziko estropadan aurten ere hori egin zuen. Azkeneko luzean, eta estropada eraman. 29 pala bat erdian Hondarribia. Tartetxoa du Hondarribiak eta hemen gaude Frantziz González Etxabarrirekin, bere ordezkariarekin hain justu ere gaur izan daiteke 6. ezta? Hor gaude, burrukan gaude, estropada izugarria egiten ari gara, hor eutxi dugu lehenengo luzean eta asko sufrituz, ja bigarrenean lortu dugu ja parean jartzea, 3. ere, eta hemen badirudi aurretik gatozela, ja austeri daukagun. Sai utziko zaitut, porque iristear dira. Bale, eskerrik asko. Hor da Hondarribia, Hondarribiarentzat Jaun Andreok El Corte Inglés bandera, ontzi bateko errenta Kaikuren aurretik, txapeldunaren aurretik. Txapeldun ordeak irabaziko du azken bandera. Horroita dipala, Hondarribia. Hemen da Hondarribia, hor da ama Guadalupekoa. Bai, Hondarribik irabazi du azken bandera. Bigarren Kaiku, 3. Tiran. Ondu Tirani, eta estropada eremuaren erdikaldera etorrita hortxe da, Urdaibai eta Zeposa Hondarribiarrena. Ibon Gaztañaz. Bai, detalia, 14 mutilek, zeharkatu bukarako marra eta altza dituzte bezua. Haze urte borobilari amaira bateko, modu, begira. 6. bandera ligan, bandera irabazi nahian, baina ez dute lortu berden arteko burruka izan dugu denboraldi osoan, eta begira. Ez da, Orain nolako ospakizuna, hor Orbañanos eta Osertza Aldaiba, hauentzat baliotsua da. Baliotsua, gaurko garaipena oso baliotsua. Hori da, urte bikaina egin dute, baina hilabete zeramaten banderik aztendu gabe, eta horrek, bazirudien pixka bat, txalpea edo ilundu egiten zuela denboraldia eta begira. Bukatzeko era eta hauak izteko modu ezin jo behar. Azko entzun da, bukatu ezinik eta pixkat denboraldia luzea egin ote zaioen, begira gaur eta Miguel 19 eta 20 egin dute. Eta gaur korronteak asko tiratzen du. Ikeragarri tiratzen du. Prestatzailea eta patroia Joseba, Amunarriz, hauek ere posik modu ederrean bukatu dutelako denboraldia, eta Jaun Andreok orain patroien zailkapenak gehiago argitzeko 3 puntu eman dizkiote,
David Alvarezi 2, Fontani 1. Honek zer esan nahi du, Amunarritzek patroien leia hori irabazi egin duela berriro, eta oso irudi ona orain Kaikuko ordezko arraunlariak Hondarribieko mutilak txalotzen ari dira orain. Hori keinu polita, hauek zaleak agurtzen ari dira, eta hortxe doaz Hondarribiarrak, posik hortxe doaz azken bandera jasotzera, eta hori posa duena helduaien jaunak presidenteak. Azken bandera hau ere irabazi dutelako, eta badoaz Hondarribiarrak haien saria jasotzera. Bigarrenak izan dira, baina saria, patroirik onenari eskainitako saria, Amunarrizek hartuko du eta hortxe doa. Gorriz jantzita egin du demoraldiaren zatirik handiena, eta ara doa berriro Joseba Amunarriz. Patroi bikaina dela ezan beharrik ez dago. Patroi handia, mutil humila, langilea. Eta Miguel, hortxe da. TKE Liga abian Sari handia berarentzat. TKE Liga abian jarri zenetik, estropada guztiak, bi estropada ez beste guztiak jokatu zituena. Ze estropada, urten batean Hondarribia etxe zailkatu, azkeneko bi estropada be jokatzeko. Bandera ere Hondarribik eramango du. Gero koroa Kaikurentzat izango da. Hortxe da, Garagardoz bustitzen bere taldekide denak. Txapela ere oparitu, nori oparituko eta Iñaki Gonzálezi oparitu dio. Kuadrilla hortan, seguruenik garraun estropada gutxien jokatu Bandera duten mutilari. gutxien irabazitakoari, detailea hori ere, detaile ona. Hor da El Corte Inglés bandera astintzen Amunarriz. Hondarribiak irabazi du demoraldiko azken bandera. Demorada, ederra da hori. Eta Sara, alba duzu. Harrapatzen saiatuko naiz, Joseba, ez dakit artetxo bat, bai, hemen daukagu. Zorionak, bukaera ederra gaurkoan, 6. garaipena lortu duzue. Bai, izugarria esan da gaurko estropa. Jakin egun ez genula kanal honea gaur, eta bitik, eta oso ondo egin dugu. Bai dirizio, bai zeadoa, eta arraunen 10 bat emango nok ekipori. Impresionante esaten den bezala. Patroirik onenaren sariare jaso berri duzu, zorionak. Bai, eskerrik asko. Hau maiota hau ekipo guztian lana ez. Bai Gonzalokin eta bai Mikelekin oso ondo molatu naiz, eta ekipo guztian lana ez. Hau etortzen da lana ondo egin deulako, eta posik hau hartu deulako ere bai. Pero segi ospatzera. Bale, eskerrik asko. Zorionak Joseba Amunarrizi, zorionak Hondarribiarrei, babeslearen txapelare hortxe dute, Mafreren txapela eta koloretsua benetan gaurko amaiera hori bon. Txapel zaleak dira, Hondarribitarrak txapel berdearekin eta beraiek ibiltzen dira, eta begira. Txapel gorri gaur. Txapel gorriarekin, dotore asko daude. Bai, hor da Gontzalo Carrion eskaintza berari hor baina nozi aurreko lana egiten dute eta patroiek badakite zein garrantzitsua den hori. Kuadrilla osoak egin behar du lana. Eta hor da, arrauna gora Hondarribiak irabazi du. Azken bandera, El Corte Inglés bandera. Eta txaloak haientzat, baita Garraian hemen Ibon Gaztañazpi. Eta orain, ikusi irudia, Hondarribiarrak, Kaikutarrak txalotzen. Gora arrauna, jaun Andreo. Eta aurtengo ligako bi protagonistak. Batez ere abuztutik aurreak, Kaiku 6. martxa jarri zuenean, Hondarribiari kosta egin zaion, branka mantentzea zestabarren pare, baino... Aldamenean daukat Jose Miguel Duaien gaurko garailearen presidentea, zorionak. Eskerrik asko. 6. garaipena aurten, hemen, Portugaleten lortuta. Bai, oso polita, ez? Gainera azkenako estropada, pixa demostratuz, hortxe egondu garela urte guztian, ez? Gero estropadatan ere, pasatzen dira gauzak, suerte ere pixa behar da, igual azkeneko estropadatan ez du gure aldeuki, baina gau demostratu dugu, kuadrilla handia daukagula, eta bide hortatik jarraitzeko kapaz garen. Gaur bukatu da, esan bezala hemen San Miguel Liga, balorazioa zurea zein da? Liga polita uste dut, kiroltasunez beteta, behintzat bi Kaiku Hondarribien artean egon du da leia, eta bi taldetako arraunariak eta direktiba demostratu dugu, uste dut arraunari mesede bat indigula, gauzako lara eman da, eta gero Hondarribientzako
merito handiko denbora da. Oso zaila da, gu bezalako klub batek olako demoraldi bat itia, eta 6 bandera lortzea ez da gauz erraxa, eta benetan ikusten merito handia dutela mutilak.